etorri dantzatekara. Zuekin guztiokin abesti honen pausoak ikasiko ditugu. Aste honetako protagonista, Maurizia izeneko abestia dugu. Aupa Maurizia emakume iraultzailea. Hori da. Az gaitezen, lehenengo pausua, harin egingo dugu, ezta? Bai. Besoa gora, eta bat, bi, hiru. Bat, bi, hiru. Bat, bi, hiru. Buelta eman eta hartu. Guk kartoi honekin hanka eta buru egingo dugu. Beraz, bat, bi, ipurdi, belauna, bat, bi, hiru. Berriz, eskua, burua, eskua ukondo ipurdi. Belauna beste belauna, oina eta utzi. Mauri, Maurizia, zurea da gure gaurko irintzia. Mauri, Maurizia, zure zugarretik gure gaurko zuzia. Urrengo pausoa, txalo ezkerrean, bat, bi, hiru eta vuelta eskuina. Bat, bi, hiru. Bat, bi, hiru. Bat, bi, hiru. Izterretan, hiru kolpe. Bat, bi, hiru, eta orain hiru txalo. Bat, bi, hiru, bat, bi, hiru, eta lau berriz. Bat, bi, hiru. Bat, bi, hiru, bat, bi, hiru, lau. Ondoan albokean, fandangoa zein porrue, bardin jotea. Maurizia zeberiokoa, baserritarra egi auzokoa. Mende barriko hiri guztietan, entzuten da zure horroa. Maurizia, zurea da gure gaurko irintzia. Bueno, eskerrik asko musu handi bat gora hiru kluba eta izazoriotxua Hori da, nola ez, hau pasuek. Gora Maurizia eta gora Euskara, ja. Gogoratu, astelehenetik ostiralera, saio berriak ETB Irun. Bideo guztiak ikusteko, saioaren webgunean sartu edo 33ren aplikazioa deskargatu.